aurten berritasuna hauxe da, 76ko gertaeren 50. urte muga, bat egin dugu San Fermin 78kook Gasteizko martxoak 3koekin. Esateko, hain zuzen ere, transizio luze horretan, izan zirela hainbat gertaera berdintasun handiak dituztenak. Dagokionez esateako poliziari, bai Gasteizen eta bai Iruñan, aritu ziren Polizia Nazionalak esateko 76ko martxoan, hain zuzen ere, langileak bilduta zirenean eliza batean eraso zituzten eta 5 hildako suertatu zituzten. Eta gure kasuan, 78koan bilduta jendea zegoenean Zistagiroan zezen plazan, sartu ziren poliziak, oldartu ziren jendearen kontra, hor bertan zezen plazan ja suzko armak erabili zituzten, eta gero ondoren suertatu ziren istiluetan eta abar, hemen gauden tokian ez zuten ere, gaueko 9etan ja 10 inguruan, hau da, hasi zirenetik ordubete luze pasata gero, gauzak moteldu beharrean, larriagotu ziren, eta Germán Rodríguez gure laguna hil zuten hemen Uztailak 8ko gau horretan. Eta hurrengo egunetan, hain zuzen ere, elkartasuna adierazteko izan ziren mobilizazioetan, Donostian izateko beste hildako bat sortatu zen Joseba Barandiaran Donostian. Eta gauza guzti horiek gogorazten ditugu, eta aldi berean, gogoratzeaz gain, eskatzen dugu orduan urte horietan eskatu genuna, justizia, egia eta reparazioa egin daitezken. Baina, zoritxarrez ez dugu lortu. Naiz eta aurrerapen txiki batzuk izan. Esateako, aurten, hemengo Iruñeko udaletxean onartu zuten mozio bat, zentzu honetara doana, gero parlamentuan esen onartu, baina Madrilgo parlamentuan esatako proposizion no de ley bat, EH Bilduk, PNV-ek, Sumarrek, Podemosek lagunduta, konpromisek ere bai lagunduta, aurkeztuko da edo eztabaidatuko da hurrengo hilabetean. Ez zirela gertaera isolatuak. Ez, tamalez ez, transizio hain apolitizatua izan den transizio horretan, holako gertaerak errepikatu ziren. Gasteizkoak izan ziren lehenbizikoak, baina urte beran ez hemen Nafarroan, Montejurrakoa sortatu zen, uda horretan izatako 76ko Uztailan Normi Mentxaka hil zuten amnistiaren aldeko manifestazio batean, gero Josu Zabala, eta aurreratuta zegoenean ja transizioa, 78an sortatu zen Germanena hemen. Más no. ¿Qué tal todo, José? Eta bestaldetik beti bezain fin, beti bezain jator, beti bezain hemen, munduko txarangarik hoberena, Jarauta 69, aurten ere bai. Hor sartuta nunbait, ibili dira, gero agertuko dira ziurrezki, faltzesko txalapartariak. Aurten pankartan 3 motako personaiak ditugu. Alde batetik Gasteizko martxoak 3. Jakingo duzuenez, betetzen dira 50 urte Gasteizko sarraskitik. Gero kontatuko digute gehiago. Bestaldetik eta urtero bezala San Ferminez 78 gogoan ere bai. Eta badago gurekin ere bai Jose Luis Canoren anaia. Zuei eta jende gehiago, baino ez dut ezagutzen, barkatu. Gero galdetuko diet.
Bueno, zuzenean hasiko gara bersolariekin. Natxitutik etorri zaigu Ander Elortegi Garatea eta musikatik Onintza Enbeita Maguregi. Eskerrik asko. Sekula ez da isilik egon, fasismoaren lobia. Eurentzat izan dituzte beti, boterea eta zoria. Bosta markada eta gero berriz, bueltaka haien norian, ez dezagula inoiz ahaztu, gezurtatu memoria. Gure herriaren memoriatik idatz dadin historia. Larai, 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 idatz dadin historia. Memorietan ongi gordeta dugu Germanen izena, gure herriko askapenean bizitza eman zuena. Nork eman zuen indarkeria erabiltzeko ordena, poliziaren violentzia, faxismoaren gorena, gertatu zenak gogoratzen du, gertatu beharrez dena. Larai, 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 gertatu beharrez dena. Lux, o sea, echaos para atrás, coño. Claro. Es que veis aquí los últimos. Qué cazuno eres, Lux. Dotore Irene, dotore Mikel eta Josu, zer esanik ez, Ander eta Onintza. Eskerrik asko zuei guztioi. Etorkizuna kolokan, lege ustelen urteak, odolez beteriko erpeak, amnistiaren dema, gizarte baten ametsa,
isildu nahi zituzten, suaren bidez izoltzen. Zer gertatu zen, nork hasi zuen dena, lagun bat eroria. Lagun bat eroria. Uztailaren 8. Jaia eta algara ordez, urduritasuna nabaria, zuzen plaza barruan, kanpoan ordea, hiltzea zen agindua, naiz eta atzetik izan, non dago gure German. Zer gertatu zen, nork hasi zuen dena, lagun bat eroria. Lagun bat eroria. Eta 26, pasabira urte asko, aro berri bat aurrean, gauzak aldatu ez direla, haiek jarraitzen dute, beren erregimenari eusten, kolore ugariko txakurrak, kiratxuste berberaz. Zer gertatu zen, nork hasi zuen dena, lagun bat eroria. Lagun bat eroria. Zer gertatu zen, nork hasi zuen dena, lagun bat eroria. Agur burkide maitea, agur eta ole German. Joseba, Hispano. Dena den, ez zen hor bukatu. Urte haietan, gauzatutako beste krimen batzuk ere gehitu behar dira. 1996, Iurramendi, 2 hildako. Amnistiaren aldeko astean 1997 eta 1977an Euskal Herrian 7 gehiago. Madrilgo aste beltza beste 7. Barcelona, Alacant, Vigo, Málaga, Tenerife, Madrid, Zaragoza, eta bar luze bat. Gasteiz y Iruña, 2 crímenes de Estado y una misma lucha contra la impunidad. 48, 50 años trabajando sin desmayo contra el silencio oficial y las zancadillas judiciales, la hipocresía del gobierno de Madrid. 48, 50 años sacudiendo las alfombras que ocultan aquellos asesinatos, recordando aquellas masacres para que no las borre el correr del tiempo, transmitiendo a las nuevas generaciones la realidad de aquellos crímenes y la necesidad de no cesar, hasta lograr la verdad completa, la justicia negada y la reparación integral para todas las víctimas. Gasteiz, Iruña, gizateriaren aurkako krimena, populazio zibilaren aurkako krimena. Bizarrazki eta borroka bera, duintasun eta justizia sentimendu berberak horrek bultzatzen gaitu. Gaur, gure ahots altzatzera, herri palestinarren kontra hausatzen ari den genozidio zionistaren aurka. Europako batasunak Mediterraneo bihurtzen ari den hilerria salaratzera
eramaten gaituena. Txanten despotismoaren kontra mugiarazten gaituena. Gerra, armamentismoa eta industria militarren kontra mobilizatzen gaituena. Gasteiz, Iruña, dos masacres, una misma lucha. Nunca olvidaremos, nunca callaremos, nunca doblaremos la rodilla. Verdad, justicia, reparación para los crímenes del 3 de marzo de 1976 en Gasteiz y los Sanfermines de 1978 en Iruña. Beti bezain fin Jose Luis eta Begoña. Orain izten joateko gure bihotzeko kantautorea. Instituzioen aldetik aitorpen gutxikoa, baina benetan esker honekoa gure artean. Maite zaitugu Fermin Valencia Mendia. Belin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana, zuri beltzar gazkia, zuz grabatua. Are asko ekaitza, are asko hitza, zigor aberrodunak noiz justizia herria. Rabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen iria, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Maite zenuen iria, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas, querían los asesinos matar la aurora anunciada. Niña, gente, Germán, herida pero alentada, el día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Rabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen iriak,
igarria, baina batez ere maitia, zure irria. Maite zenuen irian, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia, zure irria. Eskerrik asko Fermin Valentzia, gure kantautore maiteena. Eta eskerrik asko zuei guztioi, zuen presentzia animatzen gaitu denok, 2 urte falta zaigu guri ere egia eta justizia lortu arte ez gara etziko. No nos rendiremos hasta conseguir la verdad y la justicia. Hurrengo arte, eskerrik asko. Urtero bezala elkartu gara hemen omenaldi honetara, bukatu egin da, baina festa jarraitzen du. Garrantzitsua da elkartzea hemen urtero, pixka bat aldarrikapena egiteko, baina noski baietz, juerga jarraitzen du. Aio! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.